Telebista itxaliko dut, segundu bat. Bestera telebistarekin mobiak izango ditugu. Vale, a ver. Hor ikusten zait, ondo ikusten zait apoia, porque nik jolastu du normalean. Bueno, orain bi monitor ditu dela, justo eskuman daukat, así que ondo. Vale. Livean gaude, en teoria, no zelan ikusten dago, kargatzen dago, YouTube, betiko delaya, vale? Eman segundu batzuk, bai, ez dute pizarra moztorenik, vale? Lasai. Bakit moztu behar dudala, dala madi jabete bat moztu gabe eta getxorako moztu behar dudala, baina horrenik beste ez da bete daukat, beraz, lasai. Ea kargatzen duen. Vale, pero gaio, etxe barruan jartzearekin dabil, artillezko jertzeagaz, osea, fresko hasi da nauritzen jada. Eta bero gaioa jarri dut oraindik, osea, tela marinera, era, YouTube teorian kargatzen dago, a ber, zolan ikusten dago, Vale, entzuten naiz, bera eskazu lagunak, hemen gaude bueltan horrengo honetan Software Inc. jokoarekin. Printzipioz dena ondo doa, pizkat bera jarriko dut ikusteko zuen komentarioak eta abar, betiko lez, eta jokoa hemen goian, vale. Software Inc, bueno, aspaldi egin nuen jokonen aurkezpen txikitxo bat, vale? Eta ia urte beti pasa egin da, gutxi gora bera. Eta duera gutxi, begirazen nintzen berriz, eta nahiko interesgarri ikusi nuen, nahiko polita, no, por ciento, lelo termostato, igual hartzen dugu, lau aste, dirua dekogu baita ere. Hartuko dugu txikago batzuk momentuz. Hau adibidez, eta ziko da honetan lanean. Bueno, esaten nahi nintzen da, duela igual urte bete edo aurkeztu nuela, erakutsi nizuela jokotxo hau. Zertaz doa, bueno, basikoki, azten da, ja, kantitate diru, I feel stressed, que te calles, pesau. Enpresa, software, bideojoko eta barri buruzko enpresa bat sortzea. Hortik badago jendea kriston birgeriak egiten dituela, baina flipantean nik, bueno, horan daramat guizoko meketatik jolasten, vale? Erosi dut bala. Steamen erosi dut 14 eurotan. 14 eurotan dago, oraintxe bertan Steamen. Tipo bakarra dago jokoa egiten. Erritmo oso ona darama, urtebete orainera menu, hau bezalako menua eta bar gauzak aldatu egin ditu. Jarri du zera, esango dute, modentzako soporta eta bar, oza, jendea esortzeko modak eta bar, besteak beste adibidez hizkuntzen gatik, nik orain txertan dago gaztelaniazko mod batekin, begatu nahi dut, euskaratzeko jaso komplikatua den edo ez, eta non ignorana doan, Unityrekin egin da dago, motore oso bikaina, oso bikaina. Unity daukana behar bada da oso motore, nola esan, zabala edo lan egiteko zabaltasun asko ematen dizuna. Tienes... Espera. Vale. No. ¡Ah! Cabrolla. Vale, itxoen, dirua dekogu. Vale, hemen dauka dirua sobelan. Ikusten duzun ez marretea 6.000, hartuko ditut 30.000. Eta aurrera orain bai. Unityrekin eginda dago, vale? Unity oso motore oso bikaina da, oso potentea. Ematen dizuna elastizitate, noraiteko elastizitate bat gauzak egiterakoan eta bar. Gauzak esango dut. Programatzerakoan eta bar, nolaiteko motore oso irekia da, ez? Java txikoa behar bada. Java B, adibidez Minecraft den adibidea dekogu, ez? Oso zabala da, mozak eta bar sortzeko, ba nik uste honek be antzekoa dala, ez? Hortik doala, bidorretatik. Kaia, pesa, ostia, kriston dirutza. Orain dugu, vale, desarrollo.
Bueno, ikusten duzuenez, joan behar gara gauzak egiten, lantzen, diru erabasteko, jendea kontratatu ahal izateko, eta gero tarinago, talde gehiago, haunditzeko, eta abar. Bale, ez da oso joko komplikatua, praktika eta kaioa behar da, bale, hau da, azken finean gestio joko bat da. Eta bueno, horrelako jendea ninja tipo hau, no hay ningún lugar para hacer pis. ¿Cómo que no? ¿Y esto qué cojones es? Tipo hori kanpora joango da. 7.000, honek zer daukat, diseinatzailea da, bale. Ba, diseinatzaile hau, fuera. Eta jatuko dugu diseinatzaile berria. Tipo diru gehiagi eskatzen dau, ja, osea, diseñador. Jarriko diogu pescado gutxiago, hortik. Comenzar búsqueda. Madre mía, saco tipo cutreak. Epa, no. Normal. Eta hau. Cutreak normal. Buf, es que este es súper... A ver, pilatuko dugu berriz. Amairu. Bueno, honek kontailtatea ondo daukame, diseinatzaile kutrea, nahiko kutrea da, A ber, egon. Ondituko dugu... Eske 6.000 asko da, 5.000 Comenzar búsqueda. Berrota magost urte. Eso te gustoko. Nahi duk kompletate normala, baina gehiago... Hombre, honek adibidez, nahiko estresatu lan asko ingo du. Honek bitu, honek... neutrala. A ver, hau. Kompletate ona. Bau... hau kontratatuko dut. Bale, ikusten duzunez kubikuloak prestatu ditut, beste pare bat kubikulo tipo hau hasi da ja gehiago eskatzen, bueno, 5.000 beste pare bat kubikulo prestatu nahi ditut hemendik jende diseinatzaile bat gehiago kontratatzeko eta behar bada bueno, nagusiak gaude hemen talde honetan sartuta, orduan berez nagusi bat behar bada ez dugu behar. Ez dakit, pentsatu behar dut zer kontratatu ondo. Promocional. Bujak konpontzen eta bar. 14 euro estimen, gomendagarria, gainera ez da oso, osea, komplikatua da, berez komplikatua da, bale? Joko bere gauzak ditu, bere koskak ditu, eta pizkat kaioa eskatzen dau manejatzeko orduan. Bale, hemen beste kubikulo bat egingo dugu. Eta hemendik beste bat. Ate bat hemen, beste bat hemen. Vale, orain barruko aldea. Argibator. Argibator. Eta a ver, beharko dugu mai bat nun ordenagailu bat jarri eta eserleku bat, bale? Hori da pizka bat eskatzen duen basikoa langile bakoitza, bale? Nago kriston boltak emoten, baina bueno, lasai. Hau da eskatzen duten basikoa, bale? Eta gero lan egiteko ordenagailu bat. Horretaz aparte jarriko diogu pizka bat entretenigarria izateko topatzen dudan frameak edo kuadroak edo ditu nahi duzuen bezala, adibidez hemen bat eta hemen beste bat, eta horrekin gutxi gora bera, vale? Logela berri hoiek beste izango ditugu. Eta orain hasiko gara beste lan baten bila.
Artista bat behar dugu, hori bai. Ledok termostato motor. Atengote 1000 eta piku, bale. Hau egin daiteke. Bale, hau egingo dugu, hau hartuko dugu. Eta artista bilatuko dugu gure taldearen txat. A ber, hau, eguneko habilitatea. Komunitate ona. Vale, hau kontratatuko dugu talde honentzako eta biharko egunean hasiko da etorten lan egiteko. Bueno, ondo doa, kontratatzen dudan laugarren pertsona da. Poltsikor salbaguaran gama semilla diru dekogu. Epa, pasatuko dugu eguna, eta ja torriko zaigu baita ere gure artista. Kostatuko zaigu hau egiten, Baina, bueno. Zer gehiago, joko ni buruz. Bueno, Unityn dala, pertsona bakarra egiten dagoela, Steamen dagoela €4, gomendagarria guztiz, polita, guztoko baduzu pizkat gestion mobil eta guzti hori joko benetan gomendatzen dizuetala. Gero egin alditugula nik hemen egin dut bat, hemen nik egin dut bat, baina ez dut bat ere saldu, bale? Kriston mierda bat sortu egin dut. Gure software edo gure programa propioak sortu alditugu. Nire kasuan pizka bat sorte txarra izan dut, esan dezaket. Porque ez dut batera ez, eta tipo hauek hasi dira ya. Mi ordenador apesta, pues te jodes! Coño, ez daude ordenagailu beagorik momentuz, bale? Así que ajo y agua. Chavalín. Eta rumbo la bancarrota, calla. Eko geia, vale, hor daude lanean, jota fuego. Behazte ditugu, bueno, hilabete dako itxeko 8 egun ditugu. Niko lan jarri dut, momentuz. Ea ematen digun denbora egiten hori. Sprout baietz, porque eguneko ez du asko aurrea egiten. Horrek larritzen nau, No me gusta Carson Joseph. Pues te jodes, el lankidea da. A mí tampoco me gusta tener que ir a... Ni que se que ignora, o sea... Ajo y agua. Tío. Vale, gusten duzuen eso reputaziona de kogu. Hori garrantzitsua da. Baita ere, lan hobeagoak jasao ahal izateko. Eta denbora gehiago edo diru gehiago ematen duten lana jaso ahal izateko. Me siento aislado, pues ajo y agua, tío, o sea, pilatu bizitza. Ez dizut kriston gela egingo zuretzako, hori argi izan. Vale, 12.000. Egingo duguna da, dekogun fondo guztiak atera. Vale, espero guztia bat ez ematea. Retirar. Eta bilatuko dugu... diseñadore bat. Normala. Ona. Pause bera kontratatuko dugu eta biharaziko da lanean. Eta ia kubikulo guztiak esango ditugu okupatutak. Ea inbertsio hau ondo ateratzen zedan bestera neiko pikutara joango naiz. Semilla, pero bueno. Diru gehiek eskatzen duzu, Hasi zari eskatzen hobeto esan da. Nik ustut lan hau bukatzen dugunean, jende berria kontratatuko dut.
Orain asko zer hobeto hasi dira lanean. Bai, diseinatzaile bi izatea benetan asko laguntzen gaituela. Ea lortzen ditugu milioiak eta kriston enpresa bat egiten. Ez dakit zer gehiago komentatu joko honetaz. Alfan edo hogetan dago, ez dut gogoratzen, bale, India da, pertsona bat egiten dago, ez dakit oso ondo zer komentatu. Ikusten duzen oso estetikikoki oso kuriosoa da, ez? Neko poligonala, esan dezakegu dala, neko era poligonalean egiten duela, zurazki programatzerakoan izango zuen simplizitateagatik edo erraztasunagatik, ez dakit zer gehiago esan. Oso entretenigarria. Administrazioko jokoak eta gustatzen badituzue, zuen gustokoak, pero de nada pesta que te calles, pesau. Administraziozko jokoak gustoko badituzue, inbertsiona da. Zebatuko sarirako jolasten. Baina, bueno. Sartu beharko lituzke, eta uste dagoela mozen artean, sartu beharko luke tipoa egin alizateko kubikulak esolan paretekin bezik, eta enpresetako ofizinetan ikusten den bezala direla nolabaiteko metro bateko barrerak edo, beratu bat ditut mozak eta nahiko interesgarri izan daitekelako. Me siento aislado, pues me parece muy bien, tío. Zuk lan egin ikaia. Ditukatzen zizkigula 5 egun, eta jendea gutaz asko espero duela. Eta dirua ez da sortzen mirari baten bidez. Kredituak ere eskatu alditugu. Bueno, lau egun, fase hau badago iaia bukatuta. Gero ja desarrollo eta diseinua da gehien kostatzen zaiona, berez. Gau, damasian dago ja da. Diseinu egokia, denbora izan da, eta topera egin da gero eta diseinu egokiagoa izan da, gero eta errezago horrengo fasetan. Kasu honetan denbora askan poratuko gara egiten hau. Jauen la hostia. Jode! Kansatuko dut, Kansatuko dut eta tuko simplago bat, porque, bitale ditut egin da, baina bigarren ez nago erabiltzen. Bigarren tardea berez, pikutora bidali dezaket. Ezakit nola, baina, bueno. Hartuko du kreditu bat. Irumiako kreditu bat, ea gauza simpleagoak egingo ditugu. Jode! Diru gehiagi eskatzen ari dira. Baina, bueno. Ea lortzen dugun pizkat hau dekun taldearekin gora eramaten. Porque ritmo honetara agur benur. Gehiagia ya fuera, Juan Campora. Ia 7.000 ya, hostia. 7.000 diru gehiagi da. Eta orain, hori kendu dut kanpotik eta erditik eta hobeto lan egiten ari dira, Hoi, konparitateak eta bar oso garrantzitsuak dira, taldeen arteko lankietzak eta bar egokiak egoteko.
Peskat denbora deko, baina diru falta deko gunez. Bale, badirudi eskakizunetan gelditu egin direla, hori hona da. Gustu danez lau bost pertsonetako 2006 egun, bale, hau onartu dezaket orainik, 2006 egun. Haden beroa zineiz izaten eta dena ondo doa, posten dena ondo joatea. YouTubeen. Ba, espa, konprobatu dut. Edo zein duda bota komentarioetatik edo galdetu edo dena delakoa, beldur gabe, Bez nagora erantzuteko. Promocionar. Nugu denbora galdu, bale, 8.000 eman digute. Hau adibidez, eskatzen dutenaren arabera, lan hobeagoa edo txarragoa geratuko zaigu. Kasu honetan, dirua behar dudanez, nahi dut hartu eskatzen dutena mediokrean lehenago ateratzeko eta dirua aurre izateko, tipo hori aurreintzeko. Zuterako gauza beste munduko ezer eskatzen. Publikatu eta dirua arinago lortzen dugu. Ez dakizun mediokreak badira edo txarrak. Adibidez hau. Eta hau adibidez. Con su trabajo, pues que se jodan. Sin dute... Esko zere gehiago egin. Momentuz. Estresatu sentitze bazera, pues ajo y agua. Dagoena da. Momentuz ezin dut beste bigarren lan talde bat prestatu. Dirua ez dator aizetik. Egia esan da beste kreditu bat eskatu beharko dut. Vale. Baina gutxinez gaude kizia, txikitxo hau. Promocionar. Publicar. 9.000, vale, orain, hemen 7.000koak enduko dut, azteko. Malo. Venga, saitoko gara honekin. Joder. Gara honekin, eta ez dut uste idei hona izan denik. Pues mira merreun. Pues mira bostoner arte do, onartuko dut. Ez, igual hau ez da izan ideia hoberena. Bueno, 8 egun ditugu. Gainera marmila ematen digutea. Laugarren egunerako edo lortzen dugu bukatzen. Espero. Gutxenez, espero. Joder, 2008. Neskatu hau 2000-tan, aire.
Eta ez dugu bukatuko. Lan harinak bar ditute movida hau kentzeko erditik. Lan harinak, baina... Ez que dan erritmoa, tio. A ber, lortzen dugun pizkat egoera guzti hau. Diruan euka, baina... Ai, ama! Hone ja limitean dago, Eskakizunaren limitean. Joder, eske... Dirua eta dirua eskatzen dut, ez dakit zergatia. Apikutara joango gara, pero seriotan. Desarrollar. Gurtzen ez lan hau, desarrollo hau. Fuera. Ez dut nahi, osea, pues mira boston kriston dirutza da, kriston dirutza. Momentu oso mantenduko dut, emakume hau. Nia txireun, oraindik aguantatu dezaket. Hala, fuera, si tanto te quejas, largo. Atea ondo jarrita dago hortik. Vale, a ver, Hau dago iaia. Ongi. Publikar. Ondo. 8.000 diru irabazi dugu. Hau, jo, behitu 2 eta 3ko... Ez nuke arazo askorik izan behar, baina... 8. eguna. 3.000, fuera. Bueno, nahiko... Bi daude bak, jode, kendu ditugu ja dena, txabal. Geratzen zaiguna zenbat diru eskatzen dau? 4.000. Eta zer da? Kodigoan, oza, programatzailea da. Bueno, vale. Bai, porque bestela pikutara goaz. Beraz interesatzen zait. Txenez programatzaile, bueno, programatzaile bat eta erdi, oza, programatzaile bat eta pertsonaia. Desarrollar. Bi egunotan edo lortzen bat ditugu egiteak, ez da egongo txarto. Nezita honen txarto ezak izan bat diru sortu da. 6.000, 19.000. Uff. $1.000 sortitut. Kostatuko zaite, baina nik uste arteral garera arazonetatik.
porque soldata bakarra ordaindu behar du Lomiako soldata, orduan oraintxe bertan bai, bueno, Lomiako soldata eta tipo hori. Hau, adibidez. Eta beroa naiz, segundu bat mesedez. Berogailua jartzearena, ondo atrasait nabiltzen hasi naiz berogailua, jada. Pam, para, lararan, tan, Coca-Cola pizka bat. Ez darria, ez lehertzeko, tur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 un. Ai, ama. Fin, orain goratu dut ez dudala segundo bat. Ez dudala tuitazoa bota, betiko tuitazoa. Asto egin dudala eta Lojan tweet, reproducir anuncio, hor pizka bat kabroia esatea arren. Eta jarraituko dugu jolasten. Para, pam. Neko unean, bale, desarrollo, ongi, hori hona da. Guztu esun eskasunetan uneko una amaieran dago, lanaren arabera. Bale, guztu hori lanaren arabera doa. Publicar. Vale, ondo. Tau kriston artista izan margara. Malo, vale. Hau adibidez hartuko dugu. Vale, meretzi bila, ja egoera txarretik pizkat ateratzen hasi gara. Hau ordenduko dugu. Hori hona da, porque barrezkoa da, egoera txarronetatik ateratza. Salbatzen ari naiz enpresa hau. Salbatzen! Ari naiz. Vale, desarrollar. Pam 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 parabarabaram pam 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 parabarabaram. Ai ama, epa, goizeko. Bueno, piba gauza egin aldira, hemendik, osea, kontratatu, investigazioak, gure software propioak, distribuzioak, beste enpresak erosi eta horrelakoak edo akzioen mobidak eta bat. Ziur aski, gure akzioetan jauziera bat egongo zan. Ziurazki txortan gure ez dugu ezer balio eta ez dugu kraieginekoa ez dugu ezer saldu. Hace pena, benetan, doi pena. Vale, biharko ondo doa, ondo doa koska. No, koska, promocionar. Publicar. 44 mila, ondo. Beste bat, adibidez, etuko gara honekin, eske hau artista honeko unean da 8.000ko bat. Arte bide, jode. Artisten talde bat egin behar dut, Hau, adibidez. Ego eta artista bat sartu, baina. Artista edo bideko diseinatzaile bat.
Eta da kontratatu bat eta bidean pizkat fokalizatu. Eta holan pizkat bideko movida horiek sartu alditu. No hice triste dagoen postu izan ditut eta honen kriston tristea da bilau. Bueno, solairutan gora eta solairutan bera eraikin aldezakegu eta inguruko lurraldeak erosten joan algara. Pizkanaka, dirua dekogun erritmoan edo lortzen dugun erritmo horretan. Ba, eta soldata ordaintzen digunean beste kredituak kenduko dugu erditik. Bale, ondo doa. Mazazpi mila ikusten. Orduan orain hau ordainduko dugu. Eta hori ja ordainduta, ja aurreztu aldezakegu jende berria kontratatu alizateko. Eta dirua pizka bat biltzen hasi alizateko. Personalizar. Bideko diseinatzaile bat behar dut bai edo bai. Publikar. Vale. Bideko pertsona bat hartuko dut. Literazko artista 2D 1900. Bai. Gazteak gustatzen zaizkit, baina beitu, hau adibidez kotidiaz normal. Es bien social, sozialitate gutxi. Vale, saiatuko gara honekin. Epa, ez, kontrata egingo dugu. Eta lan berri hartuko dugu. Frogatuko dugu hau. Vale, frogatuko dugu hau. Ea zelan doan. Artista edo pertsonai edo kontratatuko dugun pertsona berriarekin. Nahiko ondo doa bi hauekin. Baina ea pertsona berriagaz. Suposatzen da pizkat erritmo, bai, askoz ere arinagoa, nabaritu egiten da. Daina datorren hilabetean auporrak hartzen dituzte. Hori kontuan izan behar dugu gauzak egiterakoan urren datorren hilabetean. Depadeko egunez, un empleo se está derritiendo. Zain. Zenbat dago gela honetan. Eta malgradu? Ahí va la hostia. Eta malgradu, bai. Saiatuko dugu... Hauetako bat... Epo, nola ez dela kapaz altzeko. Vale, kapasa bat dira hor, osea, kubo bat gehiago mugitu behar dira, baina, bueno, vale, zu diosuna, lagun. Ventiladore txikitxoren bat, hau ezin digu mesartu, ari eta garbi. Vale, holan, teorian, gero honen temperatura bizkat murriztu beharko litzateke. Bai, behitu gota gradutara. Bale, geratzen zaigun eguna, honetaz, emango dugu horretarako. Ja, hemen, ja, horrengo egunen hasiko gara desarrolloan. Bora dago, tiros noin kondo, jode, momentuz.
Gero eta lan hobeago egin gero eta beto. Soldatetan bakarrik 5.000, 6.000 euro dolar bat ordaindu behar ditugunez, ba, ondo, Gabilondo. Horrengo eguna. Vale, a ver, Horrela eta bostean, 3 egun falta dira. Kostatzen ari zaigu, baina aurrera doa ateratzen, Eta hori ona da. Promocional. Publikar. Jarri beharko lukete klaren batekin denbora pausatu izateko eta kainemon izateko. Baina, bueno, hori ideia bat izan daiteke. Bale, ondo. Bikain hasi dira lanean. Bikain. Bale, ondo. 8.000. Eta hasi algaren diru pizka bat gordetzen, emergentzietarako. Vale. Ondo doa, ondo doa. En fin. Ondo kominen artean, baina, hobetzen doa gauza. Vale. Bostak, 6ak, eta etxera danak. Eta horren eguna ja, batzuk, todos se fueron de vacaciones, eta guk horazten gara hor jota fuego. Algun ritmoan. Hori puto bat da, eragin dezakelako gure lana pikutara joate, Hor kontuz. Suertez, gure pertsonaia, tartean da hil gauza guztientzat, bale, erdizka. Eta guztizko pizkartaki. Eta hori garrantzitsua da. Egun falta dira, badaukai aia eginda. Zenez lan gehiena guztien artean egin zuten. Venga. Me cagoen, dio. 3 egunetan. Bi egun falta dira, Oso justo ibiliko gara. Entregatzeko lana. Oso justo. Oda gure pertsonaia jota fuego. Beratuko dita batetan gure talde hau, koparitatea eunda zazpian, ondeko eunda zazpian. Horren txertan bakarra dago. Beste biak lanean daudelako, baina egun bakarra. Ez dugu emango denbora, txabal, eta gutxigatik, Gutxigatik gainera. Ez garenean heltzen eta ez gunean entregatzen lana denboran, gertatzen dena da diru penalizazio bat jasotzen dugula. Bale, baina besterik gabe. Zaztauka beste arazo berezirik. 3 egongo baziren, bai helduko inera denboran, baina besten oporrak dira, ezin dut beste zer egin. Fastidatzen nau, dirua behar dudalako, baina dagoena da, oie. Eta oso gutxi batik ez gara helduko, Oso gutxi batik.
Oberdu. Egun bat atzeratua. Oso gutxi batik ez gara helduko, Vale. Bueno, diru eman digute, hori da garrantzitsuana. Eta mezua jasotzen. Vale. Beste lantxo bat, simpletxo bat, 12.000. Nezu hau hartuko. 4.000. Hau hartuko dugu. Oporrak bukatu arte, gutxienez. Hau hartuko dugu. Naiz, bi egun falta direlako oporrak, osea, 8. egunean, hau bukatzen dena egun honetaz, eta 8. eguna. Runea egun hauetan edo, hau bukatuko duen, edo ia bukatuko dau. Gure pertsonaia, edo rebote pertsonaia. Gero irakatzi alzai, eta bar, jakin dezazuen. Osea, espezializatzen joan alzara jendea. Konkretu, toki konkretu batzuetan. Horrengo duguna da erdia gutxi gora bera. Gorde egingo dugu izateko hor ja salvaguarda bat. Ez dugun ez ezer zor, ez ezer. Ba, salvaguardak izatea ondo dabil. Beitu, ja, hirurak etorri dira eta kriston lana bikain dabiltzate egiten. Txiko dugu bukatzen. Opa, joder, kriston dida baten egin dute. Vale. Orain. Estatuko litzaike hauetako bat hartzea. Ez daukat musika, adibidez musikan espertu ez daukat. Joder, 40.000ko bat. Txabal. Bi hilabete mediokrea. Zeratuko gara. Dirua dekogu, denbora dekogu. Zeratu algara, ea zelan lan egiten duten. Zelan gure tardeko onda 7. Bueno, ez dago txarto. Igual beste diseinatzaile bat kontratatzen dut. Dekogu artista, dekogu artista bat eta programatzaile bat, diseinatzaile bat hartuko dut. Ez da zertan genio bat izan behar. 3.000-gatik gutxi gora bera, nahi dugu gure soldata izatea. Puf. Sozialitate. Nahiko... Vale, zigoko dugu pizkat gehiago. Kostatzen dagoena. Diseinatzaile bat... 4.000? Buah, esko zera guak, jode. Adibidez hau. Normala hau. Normala hau. Normala hau. Normala eta hau. Bikainekoa. Vale, ba, zenbat eskatzen du soldataz, tipo honek. Tipo esaten baloren ikusiko dugu. 4.000. Vale, osea, dia 4.000. 4.000 eta 4.000 8.000 10.000 bat diru. Vale. Vale, ondo, gutxienez hilabete baterako badekogu. Behin teorian, lan erritmon eta bar, hobeto... Egun da lau, jetxi da, Kompabilitatea jetxi da. Bueno. Kompatibilitate eta bar jizten direnean, nik uste dira azten direnean arazoak eta bar. Baina, bueno.
Momentu zor mantenduko gara. Gainera gero erreserban ditugu beste 7.000 gordeta. Beraz bilatetarako badekogu dirua. Uste dira lana irauten duena 2 hilabete, 16 egun. Bi egun ja pasatu egin dira, 3. gaude. Egun pasa. Osa, azken finean, kontu zibili gara kontratatzen dugun jendarekin taldetan ondo egoteko. Hori be, kontu zibili gara. Bestela mobiak azten dira, soldata eskatzen dute, eta bar, bale. Gozak ikasten noa. Pitinka. Eta 7, 8, 9, 10, denbora dekogu, lasai, ondo goaz, nik ustute ritmo onera doala. Momentu honetan lan hau, konkretuan. Desarrollar. Bale, bidean pizko bat eskaz gaude edo bugak agertzen hasi dira edo nik uste. Bueno, ondo doa, lana ondo doa. Momentuz. Lortzen dugun berriz kubikulu danak betetzea eta taldea ondo joatea. Kubikulo horiek lortzen ditugunean betetzea eta taldea ondo joatea pasotu aldezaket talde berri bat sortzera. Vale. Momentu ez dira zuezari komentatzen. Zein duda dauz gauza komentatu. Beldur gabe. Bildur barrik ilintzika. Por cierto, komentatzea bada espada espase enterau. Momentuz pizkat azken aldi honetan, bueno, orain arte egon naizela lanean eta egon naiz pizkat gora beraka. Eta orain, bueno, lan egiten ari nintzen tokian, pikutara joan da, eta orduan, lagabesan dago lanaren bila, orduan, lan berriatu bat orte edo hartzen, ez da naizen berriz ere erritmo egoki hartzen, eta gauza karrera lehen baino hobeto eramaten, bale. 10.000, bale, ondo atera da lana, Ondo atera da lana, dirutxo bat gehiago sartuko dugu, gorduko dugu. 6.000 bat, esateko hor poltsiko txikitxo bat, eta beste lantxo bat hartuko dugu, jode bergota 2.000, txabal. 66.000. Bueno, se les va la pinza. Hau adibidez, hau harina. Lapurtzen ditugu talde honetan, ja da, ostia. Vale, venga. Ez dugu ia sekintzen, lurra hori ondo dau. Posten dau. Rumba en Carlota, calla. Reconocimientos, no. Vale, hau da gutxi gora bera jokoa, vale, nahiko mekanika simplea da. Da nolabaiteko tikonak eta barteme hospital eta lako jokoen antzekoa. Baina beste ikuspuntu batetik ez, nolabaitean, kasu honetan, software enpresen zera honetatik, ikuspuntu ezberdin honetatik. Bale, dekonean desarrollar. Baina, bihar hasiko dira. Lanerako, biharrerako, ez. Hori ez, parrandarako, gau pasarako, bai.
Hori bai, utzi pakien, mesedez. Ofertas. Zion, takata. Bueno, lan merkatu azioak erosteko, eta gero, hemen hasi gara ja pizkat gora egiten berriz. Gure sistema ez da inondik inora saltzen, osea... Kriston sistema operatibo, Kriston hori izan da, eman dudan ostia galan bat, 30.000 diru gastatu duela sistema operatibo bat sortzean, esertarako. Ez didan ez da dirua eman. Suposatzen dut hori jasi zera sartzen zera. Bi edo hiru lantalde dituzunean eta bar hori jasi zera sartzen. Ordura arte, pizka bat, movida pizka bat komplikatu izan daitekela. Gainera gero egin aldituzu servidorren kela de Dios, osea, eske... Hau orain early game honetan pizka triste ematen du ez, baina gero... Denbora aurrera joan dara ez, 2000 urtera heldua dala, eta bar, ematen dau kriston goza nahikotxo dela egiteko. Hasea, eta mazazpir, eta mazot, eta maretzi, eun. Publikar, vale, ondo. Idle employees, vale, libre doden langileak. Lamela, 8.200, 9.200, 10.200, horrentzen diegu guzti totalean, 10.200, 10.200 inguru. Vale, gogat ditut horrelako bat hartzeko, dirua ematen dutelako, baina igual simpleagotxo bat. Zaiatuko naiz, porque denbora dekogu, dirua dekogu, eta emaitza ona eman aldute. Vale, ondo daude lan egiten. Hori ona da, oso ona da. Ostia, lan erritmo bikaina daramate. Lan erritmo oso bikaina daramate. Ez dago batere txartu egin duten lan erritmo... Vale, 6.000. Nik espero dut aste honetan zehar, 7. egunerako, 8. egunerako ez badugu hau egin. Momentuz, 10.000 gastatu dugu, eta 20.000 ematen dau, beraz, printzipioz eman barko luke dirua hau egiteko. Bi pentsonentzako pentsatuta dago lan hau eta lau ditugu, beraz, eman beharko luke denbora eta dirua, baina... A ber... Ondo doa, lan erritmo polita daramate, hori bai, hori esan behar dut. Lan erritmo pikaina daramatela. Eta txizagure hasi zaiz zartz, me cago en la hostia, justo sucedekoan nagian. Algunos empleados no están felices con su trabajo, pues que se jodan. Lana da, guztiontzako. Me siento aislado, ya empezamos. Venga. Algo se ha roto y necesita un conserje. Contrato temporal, bai, hori da. Hala, venga. Lan egiten jarraitu aldute eta listo. Logarren eguna.
gastuak. Jode! Jarriko digu tipo neri ba lehiotxo bat. Inkesatia da. Ale. Ja, hor posago, espero dut. Na, suposatzen dugu horiek be laguntzen dutela lan hobeagoa egitera. Suposatzen dut, eta azkenean jendea posik badago, ba, lan hobeto egingo dute lan. Teorian, edo hori da esaten duen bizitza honetan esaten duen teoria hori, ez? Ez duzu egor bukatuko, benetan? Benetan? Benetan ez nagoela probetxotuko ezer emango, 6. eguna. Vale, momentuz. Hay demasiado ruido en la habitación. ¿Cómo que hay demasiado ruido en la habitación? Hay que aguantar. Amados de Siberio. No, ordenador igual. Estado 58%. Bueno, hemen ulertu dezaket, baina... Hale, urrengo urratsa. Esto emango aste honetan denbora bukatzeko, Hori ez dut gustoko. 7. eguna. Hor jota fuego, venga. Gurre. Eskaz justo gaiz horrelako lanetarako oraindik, baina... bueno. Tienes la 1.000 atera... Pero... O sea, deja ya de pedir, chaval. Bueno, chaval, por bata sortzi urte. De chaval nada, pero... Vale, badirutxo bat aterako dugu gure fondoetatik. Solo 1.000, retirar. Eta espara pizkatxo bat gehiago. Bada espada. Eta ea lortzen dugun denboran bukatzea. Hori oso garrantzitsua dalago. Oso garrantzitsua. Hori behin diru hori irabazita, dena simpleagoa izango da. Simpleagoa, bueno. Diru kantietate proiektua da eta, baina... Cállate. Mira, o sea, vale, bai. O sea, nengo nada, mira aurreneko kreditu hori. Atako dugu dena. Bale, atera dira justo behar zen dirua. Vale, ondo. Zoaren, bitala daia da hau, lan hau bukatzea. Eta 6 egun falta dira gainera bukatzea. Bestela... Hasiko gara berriz diru laguntzak eskaten, kredituak, eta ez dut gure nahi. Nahi dut ja pizkanaka aurrera eramatea... Enpresa hau. Tipo hau dago Sanford fuera. Hombre, kriston kesatia dala. Zaki zer zan, baina arte diseinatzaia. Diseinatzaia, ba... Txain, zera nobetu onda zazpi.
A todo ver, no. Berrogota ma urte, txabal. Ogeta iruko hau, mutiko hau. Normal, hau normala. Normal ma pizkatu behago. Eta pesimista da, tío. Vale, kompletitate ona. Vale, hau. Hau etorriko da. Ah, kaka! Erratu naiz. Ai, bala, hostia, erratu egin naiz. Abitu, genial, ba, asko zobeto atera zaigu gauza. Asko zero behago. Egun dago eta zei, ole! Ole! Gaina, soldaren aldetik kutsago ordaintzen diogu. Eta hori bikain dago. Hori bikain dago. Ole, egun dago eta zei, hau ikasiko dira lanean. Baina ondo ez horrengokoa. Egun dago eta zei konpotilitatean. Lau egun falta zeigu, eta horrendik falta zeigu bukak zuzentzea. Vale, biharko laugarren egunerako konponduko dituzte arazoak. Erasiko dira gutxenez arazoak konpontzen. Masei, iragota masazpa, masotzi, iragota meretzi. Promocionar. Denboran goaz, ondo goaz. Vale, publikar. Primeran, ego dugun lehenengo gauza, da, diru parte bat, 13.000, 16.000 edo, depositatu izateko dirutxo bat. Gainera, hau da, balde batetik seguruak eta beste batetik guk, bueno, nik banku propio bat edo esan dezakegu, banku propio bat edo izateko esan dezakegu. Vale, orain beste lan bat. Orain talde egokia topatu dugula, adibidez hau. Hau ondo dago, baina ez dugu arte bide. Eta 3.000, 2 bete ditugu. Eske hautaketa egokia egitea garrantzitsua da. Hau adibidez hartuko dugu. Hau ondo atera daiteke. Gainera antarde beitu zer ritmo hartu duten. Lantarde bikaina hartu dugu gainera. Gero eta haien arteko konpartitatea gero eta hobeagoa izan, argita garbi gero eta lan hobeagoa egingo dute. Edo niko lan ulertzen dut joko honen Ostia, baina geldo doaz, Igual ez dugu ematen denbora, Uf, larritzen hasi naiz. Larritzen hasi naiz. Bost egun eta bakarriko diseinua eguneko 50 doa. Ua! Legrarritzen hasi nau. Justo hiliko gara horretarako, baita ere. Ez dugu fanak, baina, bueno, ez ditugulako lan sistemak eta gozak egin. Neko 80. 84, 85.
Solicitud de empleado. Any job. 22. Salario. Aceptar. Ahora, joan egin zaigu. Programatzailea. Ez, onartu da. Ostia, primeran. Onartu da, soldata berria. Jetxe dugu soldata. Bueno, pizkat lista jarri da eta lan. Beraina egin arteko lana pizkat jetxe egin da, baina bueno. Gutxenez soldata berri hori onartzen badau, niri aize pizka bat ematen dit. Vale, bi egun falta zaigu, Venga, guk aldu. Bi egun gure lan talde alduela. Animo, ganbate. Ganbate, my friends. Halako hizkuntz nahasketa egin naizen. Bai, egun bat edo atxeratuko gara. Putada. Egun bat edo bi, ez dakit, hortek ibiliko da. Eta diran talde bikaina dala, hau. Me cago en tal. Ordu estak sartu beharko dituzte, pero bestela... Gero aparkalekoak eta dana egin aldira hemen haieke haien kotxetan etorri alizateko eta lako movida, osea, benetan flipantea dara jokonetan egin aldena. Nik hemenik ez nizatera momentuz, presa txiki hauetatik, eta bai, egun bat edo biko atxerapena jasoko dugu eta enpresak dirua kenduko digute, baina, bueno, lana haitza garrantzitsua da eta espertan bera ustea. Tamasero, tamasazpi, irago tamazortzi, irago tameretzi, eta egun. Bi eguneko atxerapena, txabal. Eta zenbat diru ematen diguten, eta zenbat joan behar garen boltsikotik ateratzen. Eta mamos, joder. Bueno, 5.000, bueno. Ez dago txartu. Oso askartuko dugu. Ez que daude... Kriston lana gaude hori egiteko baina... Momentuz... Que se congele, anda que le den. Men, garrantzitsuna da lan egitea. Gure portxikotik beste diru pizkat bat atera barko dugula jabeta bukatzean. Bueno, ez doa txarto. Ez dugu bukatuko, baina ez doa txarto. Aterako dugu... 4.000. Kroek nik uste ematen digula, ez da? 3.000, 4.000 sortzireun, 6.000 sortzireun, bai, 6.000 sortzireun, 8.000 eta piku. 8.000 6.000 inguru. Ai. Zioak askata daukat eserlekuan apoiatzeaz. Vale. Creo que es pues 52, pues menos bosteun. Ala.
Fuera. Jarraitzen dau tipoa gurekin? Edo joan egin da. Peskatxeagatik. A toma po culo. Espusatzen dut orain, honen... ba ez da inbat. Pues hobeto, behitu, bustun gutxeago ordaintzen dugula soldatas. Kabroi bat nahi. Kabroi gutxa naiz. Soldatas geisten diren gehiagin. Kabroi gutxa naiz. Eskatzen duzula, ba, fuera, bera. Cago en tal. Gaztetaz aprobetxatzen, soldatak geisten, meko hauen tal. Esplotatxeila deituko naute horzi. Hiru egun, falta dira lana entregatzeko. Eta oraindik hor gauden, horri biliko gara. Eta sortz mila, eta baina, largo mila, largo eta lau mila, largo eta lau. Hori biliko gara, hori biliko gara azkenengo gunean. Promozionatu. Zakizen bat bug. Eta publikatu. Vale. Hau adibidez. Harin egingo dutela. Madre mía, que bai hasi dira harin. Me cago en tal. Artistak ez dauden erditik hobeto. Artisteterako ziren. Artista bat ertu behar du bideko artista bat, baina demore eman, oraindik. Hau bai dala erritmo ona. Artistak ez daudenean erditik. Artistetarako beste tal bat egin beharko dugu. Artisten mundu horretan sartzen dira. Dizien zaila bat sartu, nagusi bat sartu, eta bieto hiru artista sartu, y a tomar por culo. Me cago en Dios, zer ritmo ona daraman. Doia bihar bukatuko dute. Promozionatu. Vale. Publikatu. Eta 8.000 diru irabazten dugula. Ondo. Artistak ez ditugula nahi erditik, kauen tal. Artista gutxi. Claro, ulertzen dut azkenean azten dira eskatzen artistak daudenean erditik pizkat diseinatzeko sistemen esango dut. Menuak eta guzti hori. Orduan artisten lan pizkatxo bat berrezkoa da. Eta horrek, ostia, sortxiko pentsanitzako lan bat. Ba, hau momentuz, eta biatuko dugu... Bueno, ez da munduko errinorik geldoena, baina ez da munduko artista. Computador muy mal, bien.
Mirar de nuevo. Mirar de nuevo. Excelente bate. Normal. Beitu, hau. Hau interesgarria da, daukalako genial. Vale, genial horrek eragingo du hobeto joatea gure lantardea. Egon dago eta beratzi. Hori da behar dana. Lantaldea gero eta hobeago joatea. Eta gainera lagunduko die ondo. Eta diru gutxi eskatzen dago, beraz, inoiz baino hobeto. Baina, gaiztu zaigu bat. Horren etorri da diseinatzailea, bideko diseinatzailea, eta hasi dago erritmo bat hartzen, nahiko desente. Gaina lantalde bikaina, lantalde hori erritmo hobeagoa dauka. Eta diru txiki bat, gazta egiten dugu. 2.000, 2.500, 5.000, 8.000, iaia 9.000. 6 egun, 6 egun faltan. Vale. Último mes. Gastuak. Gaur hartzen dago nola doan. Eman segundo bat, Beneficio net. Oda irazten duen. Hemen da gastu guztiak. Salarios. Hau da gastoa. Eta hau da benefizioak, bale. Osea, gastoetan ditugu 12.000 eta piku. Bale. Osea, hau da, salarioetan, pertsonetan eta kontratazioetan gastatu duguna. Aurreko hilabetean. Bale, urtarrilean. Eta hau da urtarrilean irabazi duguna. Eta hau da 6 hilabetetan. Eta hau da hilabete honetan, momentuz. Momentuz 0, porque... Boste egun! Ya hasi serie J Fuego, Ya hasi serie J Fuego, chavales. Ez dute bukatuko. Kabroiak ez dute bukatuko. Dira zarratu da. Nuna ikusten da hartuta daukadan lanak. Ekonomia bat zirunda, largo eta bian. Done, late, done, state, café, inadecuate. Oda orain hartu dudana. Ez que ez dakit. Car Inc. Bai, oda hartu dudana. Uste dut. Ez nago oso ziur. Kaka. Cancelar. Bai, ya cagada egin dut hor, vale. Eske hau ja komplikatzen hasi da, Vale, hau hartuko dugu. Adibidez, nahiko simplea dala. Nahiko simplea, baina... Ostia, kostatzen zaiena. Piguta da noa, osea...
Pikutara joateko erritmo bikaina daramat. Bueno, oinoko eta magosta ez dago txarto. Momentuz, hilabete honetan ja, kansatu dugun software bat, dirua galtzen goaz. Momentuz. Vale, ondo da, uste nuena baino hobeto. Baina, honetaz ezin dugu bizi bakarrik. Vale, erritmo ona, animo, gambate, erritmo ona. Por cierto, baita ere, komentatuko dut, gaztotxapelekin egin nahi dudala Japan Weekendari buruzko sotzeneko txikitxo bat pizka komentatzen zer gertatu den aurten Japanarekin. Porque kriston, esango gauza bakarra da kriston oste eman direla aurten, vale? Pasan urtean nahiko hobekuntza edo hobeago ematen zuela, izan dezaket, eta aurten itxuraz ostea bikaina hartu dute, osea, ez dauka zer ikusirik duela pasan urtekoarekin, benetan, baina zer ikusirik ez. Vale, osea, benetan ezberdintasun bikaina. Amerika milakoak. Hau. Bikain. Venga. Vale, 6.000 positibo. Bueno, kendu soldatak eta bar, eta hilabete honetan negatibo. Hilabete honetan negatibo. Mugatuko dugu. Nanori kasatzerarena faktura pasa digu. Bueno, batzutan horrelakoak gertatu izaten nahi dira. Ikusten danean ez duala ondo gauza, edo koska. Ea lan hau ondo ateratzen dan, eta dirue bastan joan algaren, porque hor dago posari garrantzitsuena, diru irabaztea. Momentuz erritmona darama, astean 2 edo 3 egin izango bagenu, oso baita ere ikasketa esartzen joatea, horretarako dirua behar du, klaro. Niko nintxortan nahiko eskas nabil diruz. Desarrollo, venga. Ondo zoa, el ritmo ona zoa zera hartzen. Igual bukatzeko talde hau nagusi bat hartzen dut pizka bat aiei animatzeko eta bar. Ikusi behar dut. Ea, bueno, hemen badeko baita ere potxiko txikitxo bat eginda. Zemilakoa. Ez da asko, baina zeo zer bada. Gorko egunean lan bikaina egin dute. Publikatu. Bale, beste gantxo bat.
Hau harin egingo dute. Hau harin egingo dute. Oso harin. Eta primeran etorriko zaigu pizkat... Aurrera ataratzeko enpresa, baina. Besteak beste. Bi egun ematen dizkizuet, hau bukatzeko. Bueno, ja, bakar. ez dugu bukatuko aste honetan, bueno, jabete honetan, baina... Primeran egongo litzateke. Vamos, ez dut uste, igual sorpresa bat eramaten dut, baina... Ez dut uste. Zurazki datorren jobetearen hasierarako bukatuko dute. Gauza da hasieran ez dut bada oso ondo egin. Ez naiz, bueno, ikasten unua, osea, gutxenez mantentzen naiz. Eta hori ja nahiko txo da, Hori ja nahiko txo da. Mantentzen joatea. 3000. Ala hostia. Zemat horrein dolar du soldata ez, non da eman. Eta, gaude, ez pentsa, soldatak erdaintzen ditugu da. Bi urte eta urte bakarra batzuk. Zagode, 2, 4 eta 1, 5. 2, 4 eta 1, 5. Egia da, 5 gaude, hostia, epa. Promocionar. Publicar. Hau. Baina, gaurkoan gutxi egingo dute, baina, bueno. Ea, azten honetan zehar bukatzen duten. Principios. Ez da lan oso potentea. Ondo, ritmo ona, eta hori gustoko dut. Dirua harinarin batu behar dugu eta. Hau pai. Hau pai. Gora. Dirua behar dugula. Wo. Promocionar. Publicar. Vale. Tistilla bezate baldin badago ondo. Eta lidertxo bat bilatuko dugu, Liderazgo. Mira de nuevo. Bien, mira de nuevo. Betu, genial, hau. Jode, gazteagoa da, txapizka txarragoa da, ez da, bez? Eta horrekin ja talde hau, egun dago eta naika primeran, talde hau nahiko kompleto egongo ditzateke, egingo dut kalkulagailu atera dut eta baten, bale? Nahi dut egin kalkulo bat behar dugun diruaz, kalkuladora, dira, 3.982, gehi 1.948, gehi 2.500
Amairu gehi, 1700, hirurogeita hamabi, gehi, 3800, eta hogeita hamazazpi. Hilabetera atera behar ditugu $14,000. Vale. $14,000 behar dugu hilabetero. Vale. Momentu hilabete baterako badekogu. Eta bihar ja, langile berria etortzen zaigu, hori ona da. Erritmo ona daramate, hori be ona da. Ala 1000 ateratzeko behar ditugu 8.000ko bi. Ostea, gauza komplikatzen hasi dira. Eta talde bikaina dan gauza komplikatzen hasi dira nahikotxo. Eta pizkanaka bera joango. Azkenean diruz pikutara joango naiz. Ja, honetan 17.000 lortu eta ez dago txarto. Eta hau ez dugu bukatuko hilabete honetan, baina datorren hilabeteko lehenengo egunetan bukatuko dugu. Bueno, ez dut uste hilabete honetan bukatuko dugunik. Itxerakoa izango litzateke. Eta ritmo bikaina daraman. Gutxienez 3.000 positibo atera dugu hilabete honetan. Mila positibo, vale. Bueno, ez dago txarto, 1000 positibo. Pitinka, gora goaz. Publikatu. Eta beste lan berri bat. Honekin saiatuko gara. Eta saiatuko gara bizkat rolak administratzen igual, Hau ez dira cambiar roles. Autorol, programador. Autorol, artista. Cambiar rol, autorol. Diseñador. Cambiar rol, autorol. Diseñador, cambiar rol, autorol. Eta gure pertsonaia izango da denetari. Diseinuan ikusten danez gehien bat ateratzen da. Baina, bueno, guztizko pizka dakoan ez. Hau, nagusia dela liderazgo. Horretarako hori da teorian izkat bueno, teorian zuk zara liderazgo. Honek arten eta diseinuan igual eskat gehiago dauka, baina eta era horretarra pizka bat peitu, 150 200 osea, rolak jarri ditugunean, hostia, kristono bekuntza, txabal. Aibala, hostia. Kristono bekuntza hori nabarituko dugu nik uste 218, hau txabal.
Gauza, larritzen dagoena da dirua, gehien bat. Eta eramaten duen denbora. Bertan bera egingo dut hau. Ostia, 5.000ko sanzio bat, Ufa. Hau hartuko dugu. Hemendik diru aterako dugu. Bada espada. Porque baliteke guk behar izatea diru hori. Eta igual hasta kreditu bat eta guztila 4.000 badira. Eta lau egunetan ez badugu bukatzen kreditu bat be eskatu beharko dugu. Gutxi, kantietate gutxiko kreditu bat, baina kreditu bat azken finean. Eta ez dugu bukatuko, ez pentsa. Asko, rolak jartzerakoan asko betu dute, asko. Haien lan asko betuko dute. Eta haien gauza horietan zentratuko dira, ez da izango bakoitza nahi duen egingo dau. Gutxenez badirudi bidea enkaminatuta dara magula. Badirudi. Errealitatea eta geroa oso ezbeinak dira. Lau egun falta dira. Atzerako gara. Razoia zergatia. Igual neke dau. Atzeratuko gara, gehiagilarala, atzeratuko gara, haze movida. Haze kagana, trololololo. Pikutaragoaz, trololololo, pikutaragoaz. La 1.500, estás flipado, chaval. Y la 1.500 ibas. Vas que me contento, chaval. ¿What? ¿Tú estás flipado? Miyako bat y vas más feliz que la una. Chaval. Soldatetan diru txautzi dugu larrentxe bertan. Diru gehiegi. Eta ez duzu emerezi lan egiten duzu. Osea, behar duzuen denbora mierda hau egiteko, benetan ez duzuela merezi irabazten duzuen soldatak, txabal. Eta hau, ¿qué cojones, osea? Ez dituzuen merezi zuen soldatak, osea, benetan.
dituzue merezi soldatak. Osea, vamos. Hostia. Gainera ardia edo emango digute. Cargar partida. Joango gara menunera eta zerotik hasiko gara, porque eske, vale, orain pizkatu beto kontatzen dudan dana. Cancelar, joder, que pisaos con los... Labute Inc. Hau, eta dirutxo hori, mehatzen dara rogoi, hasi. Eta orain askoz ere hobeto hasiko gara, orain ja pizkat gehiago kontrolatzen dudala, jokoa bera. Hau ja nahiko galduta zegoen, baina bueno. Ezetz, joder, que pesaus. Obeitu, hau adibidez nahiko ondo dago oso garbia delako ingurunea. Eta horrek suposatzen dau, diru gutxiago gastatuko dugula. Eta baina jarri. Vale. Roiotxo bat jarriko dugu mendiko, lan pizkate elegante. Eta barruko argia. Bat. Eta bi. Maia. Ordenagailua. Zerlekua. Eta vending machine bat. Momentu sorry, porque esta diruaz kapo gongo gara. Vale, lehenengo eguna. Godugun lehenengo gauza bat da, taldea honen orduak onarte. Eta lehenengo lanak hartu. Nunca. Adibidez, hau. Que no, pesau. Lehenengo lanak, simplenak dira hor diru, alik eta diru gehien bildu behar dugu, eta alik eta langile berenak eta lan taldeak alik eta lan oberenak egiten astea. Adibidez, azten gara uneko unean. Gure pertsonaia ez du isilik egon, ez du soldata eskatzen ez ezer, 20 urte ditu gure pertsonaia, ondo, niko eta bi, ondo, mirantza. Desarrollar, desactivar todo, joder, que pesado, ahora más cosero beto. Bueno, garbitxarena eta gero hasiko gara kontatatzen garbitzaileak, eta momentuz, zera, langilea kontratatzen azten garenan pentsatuko dugu pixko bat garbitxaren mugido horietan. Eta kriston txizau gurea naiz. Kristonakoa, eta ja gaua eltotzen ari da, eta denik arratzaldeko ez dira ez da arratzaldeko zeirak, gaua eltzen ari zaigu ja. Bilbora. Vale, publikatu. Eta erazten dugun lehenengo diru kantitatea. Hau, egingo dugu. Eta hemen, haien hobekuntzetarako jarriko ditugu. Hau, eguraldi, esak, primerako eta bar. Eta gero, mai batetan, tipo enrollatu naiz, kafe makina bat. Kafe makina bat. Apalategi bat. Landaretxo bat. Eta hau.
eta ez deran derecho bat, izat politago egoteko dana. Gero gelak eta bar, gero eta hobeagoak izatea, bale, hauek, entornak eta bar, temperaturak eta bar, gero eta berdeago, gero eta lan egiteko egoera askoz ere hobeagoa izango da. Hori oso garrantzitsua da kontrolatzea. Montonetan gastuak ez ditugunez. Bai, gastatu dugun dirua hor gauzak egiten eta bar. Orain da momentu hori nun aurresten joan behar garen. Ameru da zibeli bakarriz dago, soinuz. Hau zuzenan eziko da desarrolloa. Zaitu bestera batera hemen, komuna egingo dut, hemen hasiko naiz mailak jartzen, edo hemen ez dakit nola egingo dudan. Mendik tartetik tokitxoa utxiko dut gero zera pasio bat egiteko eta gelak egiteko alboetara edo horrelako zeo zer ez dakit. Taldeak, talde bakoitzak gela batetan egoteko edo horrelako zeo zer. Publikatu, vale, 20.000, ondo. Hau. Lehenengo jaetea ondo doa, hemen hasiko gara dirua sartzen. 5.000 edo, depositar. Gure... Vale, zer gasto izan ditugu? Cuentas, construcción, cuentas. Vale. Jakiteko eta kontuan izateko eta horrelako mobila guztia kontuan izan behar ditugu. Gastoak dira, eta nik komunaren joatekoaren beharra daukat horreintxe bertan. Nahi izatekotan edo zen momentu saltatu dugu diseinuaren programa sortzearen atal batetik bestera, baina gero eta beranduago, gero eta hobeto. Kasu honetan, nik orain txarretan hain nabil egiten dirua batzeko eta azteko alik eta lehen jende berria kontratatzen. Claro, movida da, ordenagailu asko sartzen baditut gela baten, desibelio asko soinu eta arazo egongo dira. Eta hori txarra da. Zarata asko txarra da. Vale, publicar. Jode, jazten gara hauekin. Hau. Venga. Eta utziko dut hau hemen, eta komunera noa bitartean, bale? Markatuko diazo segundu batzuetan.
sufrir Gunoi Zuei Vale Ordu, nik uste ja pizkat garai aldo segula. Ostia, sukaldaria eta guztiz. Aibala, ostia. Limpiador. Pizkat lehenago. Lauetatik 8 adibidez. Hola, neltzen garenean dena garbi dago. Ezagitazu maitea bihar ere nirekin. Kanta. Yeah. Esan maitea, esan lastana, entzun nahi dudana. Venga, orain asko zero beto, dana, ziur, orain ja pizkatena hobeto kontrolatzen dudala, ziur orain asko zero beto esango dugula. Izango direnei. Beitu, jazta garbi, sortzitarako badoa. Eta gu beltzen gara hor, jota fuego, jota, irabazi arte. Jaio nintzen bai, guda baten erdian, eta marrua, zandet gurasotzat, ez ezan inoiz, aurrugatu atako. 9.600. Vale. Dirutxo bat gira sartuko dugu, ona, barrura. Depositar. Bale, metximia gehiago ditugula, beste 8.000 gehiago. Eta, ere ingo dugu, jarriko diogu beste maitxo bat, beste eserleku bat, eta beste ordenagailutxu bat. Eta, hasiko gara bila, diseinatzaile baten bila. Igual, azteko. Hau nahiko txo da. No, zetuko gara genial, hauek. Beto ez nahiko txo dauka. Pizkat nahiko txo txarragoa da. Baina, kontratatuko dugu. Eta, bidaliko dugu azteko tipo neri. Autorrol, diseñador. Hau momentuz eni utziko dugu. Eta tipo neri educar diseño. Bidean, vale, bidean da daukana bilabete batetan educar. Eta itartean dekogu gure hau nahiko trebea danez eta arazo gutxi izango ditunez. Ui, ia egun baten egin dau, ostia puta. Vale, publicar. Ongi. Lan taldea zelan da, ondo bergota masei, ondo, hori gana da. Hau. Artistak ez ditugu momentuz. Vale, harteko dugu hau. Gure pertsonaia, gutxi gora bera, egin alduen, edo aldezakeen, edo ez dakita, ditzak astu ditut ja. Badirudi,
ritmo ona daramala. Zaztu, entxertan kontatatu guguna formazio batetan dagoela, diseinatzailea. Hori da zuri, montuz de zuliaren hori da ondo mantentzen da, hori ona da hori, oso ona. Vale, ondo da, nahiz eta orokorrean ondo doa, vale. Eta lehenengo soldatak ordaintzen ditugu, eta kriston positibo, 34.000 positibo, oso ondo. Ez zer garbitu emakume hori, Vale, orain ondo hasi. Orain beko ditugu. Eta ditugu ja aurreztuta 40.000. Oso diru kantitate hona da, dekoguna orain txertan aurreztuta. Vale, teorian diseinatzailea nabil ikasketetan. En klase, vale. Ondo. Hilabete bateko formakuntza bat behin hartuta pertsonan ikuste nahiko ondo dagoela. Ikuste ez dakit. Osea, bez ez dute esango, ez dute horrezkoa besoa bez zutan jarriko. Baina zuten, bihotza da zuten. Publikatu. Eta lan berri bat. Vale, hau, momentuz hau, nahiko ondo, nahiko harin egingo duela gure pertsonaia. Epa, biara munera. Posten hau primeran joatea zuzenekoa. Rafon bat izetea hor, arratsalde osoan zehar nire txapadak aguantatzen. Eta nire tontakeriak aguantatzen. Vale, desarrollar. Para estos bi egun gehiago falta zaizkiola klase. Kontratu dugun pertsona berriari. Ez bana hiltzartu ez, ez nago soziol, ez dakit jaztaete, hilabete bat egin duen, edo horrendik bi egun falta zaizkion. Ez dut bi egun falta zaizkiola ez bana hiltzartu. Publikar, vale, ondo. 8.000 diru bai, ez dugun esain bat behar. Niko poltsiko potenteago da gordetzen. Eta hori nada, hori oso nada. Bizietako arte, hau egingo dugu. Denbora dekogu, beraz, nahiz eta arteren inguruan izan. Vale. Usto seigarren egunen teorian itzutzen dela ikasketara bidali dugun pertsona hori. Uste dut, bai jo. Ez nago soziur. Gero eta hobeto goaz, hori hona da. Hori oso ona da. Bueno, ja, eta honetan momentuz gutxiago, baina... Ez dut gorkoan jadator ikasketetatik pertsona diseinatzailea. Kontratatu genuen... Ba ez, bihar, orduan, horrendik egun bat falta zaio.
Jaitu honetan pizkat gutxiago irabaziko dugu, baina orokorrean ez dugun ez ezer gastatu ez ezebez, gehiago irabaziko dugu. Osa, pasan hilabetean, gasto gehiago izan genituen, hilabete honetan baino, beraz proportzionalki, ez dugu bat gastatu. Osa, ez dugu bat galdu, nahi dut esan. Horretzen hau zuen, nik uste. Da berrota masei, ondo. Espero dute asko ikasi duzuela, ez da? Ostia, jode, bai ikasi duela. Kristo natxa bilakatu da. Nekatu egin da, baina, bueno. Hombre, egun guztia pasa ostean, normala da nekatzea. Ea gaurkoan ja bukatzen duten eta holan ja hilabetea primera bukatu egiten dugu. Ez dut uste, baina bueno, ez dute, gaurkoan ez dute bukatuko. Egun pare bat gehiago barko dute, baina bueno, ondo doa lana, ondo hasi, oso ondo hasi gara. Eta hori oso garrantzitsua da. Eta ez dakiz agetik hortuta, datu egin da, baina bueno. Que voy a estar en bakarra, tú estás mal. Daukaz idea putarik ez, ekonomiari buruz, joko. Zergatik ez dago lan egiten? Adoro trabajar, pues trabaja! Ahí va la hostia. Baina lagundu jozu, txo! Ez que zut kriston ikasketak ordaindu pa que no la ayudes. Cago en la hostia. Igual lana beste hasi delako eta beraldu denean ez zegoelako edo, ez dakit. Oso raro bat da hor, egiten ari dagoena pertsonaia hori, baina bueno, vale. Bera jakingo dau. Bakarra, buah. Justo biliko da gure pertsonaia bukatzen lana, oso justo. Denboran bukatuko dau, baina justito, Etxi. Vale, promocionar. Publicar, vale, ondo. Agortuko dugu adibidez. Vale, lana zita zegoelako zan, vale, ondo. Vale. Ja, eta honetan, 9.000, ondo, primeran. Ja, zigara diru bat, potente bat iragazten. Soldatetan, salario, 600 piku, 600 piku, oza, 2.000, 1.000 gaston edo bat ordaintzen dugu, bale, ondo. Ondo badoa, erritmo holan jarraitzen badau, hirugarrena Leicester kontratatuko dugu. Ja, Leicester igual pentsatzekoa da. Kontratatzea eta egita berdina. Merke kontratatu, ikasketa txikitxo batzuk emon, kontratatzen dugunaren inguruan, eta aldean sartu, klaro. Eta hau zergatik ez dago lanean orain. Movida rarak dekote batzutan, baina, bueno, nik ez dakite bugak diren, edo mosleako mobidak diren, edo ez dakit.
Ikusten? Igual diseinatzailea denez bakarrik lehenengo atarian parte hartzen du. Idea putarik ez. Promocional. Publicar. Vale. Ondo doa, oso ondo doa, 18.000. Aurrekon baina hobeto. Arte 2D, hau... Zeratuko gara. Aste bete deko gainera egiteko, beraz. Aste beten atera hartu oso dugu ateratzen, bertan bera utzi beharko dugu. Ez dut aterako. Edo bai. Igual bai, Horren kliko debiliko da, Depende, hau azten badaia de bakitis aguditis. Ostia, ez ditu egin komunak. Me kago en tal, astu egin dudala komunak egitea. Igual horregatik dala. Kago en sos. Ez ditu egin komuna hondiak egingo. Hortz. Atari bat. Lehioa. Atea. Hementxe. Komunak astu ditu dala egitea. Txabal. Argi pare bat. Eta... Txizalekuan ondabil. Lámpara de pie. Vale. Lámpara de exterior. Ok. Au, retrete. Ole. Momentuz horrekin soberan. Astutan neukan txizalekuare. Igual horregatik zan, Ojito. Astutan neukan hori. Badirudi, zeukan araza konpondu dugula eta hori oso garrantzitsua da. Baina... Ez di emango denbora. Marmiako hau. Acertar. Eta... Prestatuko dugu beste maitxo bat. Beste ordenagailu txok bat. Eta beste zerluku txok bat. Eta hemen digutxo gora bera, hemen. Basiotxo egingo dugu edo. Eta bilatuko dugu programatzailea. Merke 2000... Posteon. Bitu, genial, bi ditugu. Hombre, lapio trabaja duro, vale. Vale, hau kontratatuko dugu. Taldean. Cambiar rol, autorrol, programatzaile, eta behaliko dugu programadoreko bideko programatzaile, bai, edukar koste 2200, venga. Datorren hilabeteko hasierar arte. Eta holan, programadore bat dekugu, merkea dana B, Konverti merke eta pizkate programatzeian horietan eta 158 ez doa txarto. Ez
Ez doa txarto, ez doa txarto gauza. Gaina diru nahiko gogoratu, hemen gordeta diru nahiko txodeko gula, behar izatekotan. Yep. Zer luze paper luze, bat software contratos... Ah, vale, claro, kansalatu dugun kontrata. Bueno, lasai. Denok lasai. Konponbidean gaudela. Venga. Horrengo eguna. Gero lurrak eta hor baita ere dakidanez planak ez, lurrak dakidanez herramientas de comunicación, no, carretera, muros, ez dakit nola baina hori dakian ez, hormak, paretak eta bar margostu aldira eta moeda asko. Ez dakit nola demontla egiten da, baina dakian ez egin alda. Eta ez temakumea bor geldirik zergatia. Adu trabajar, pues trabaja, chica. Igual diseinua, diseinatzailea denez eta hau pizkat gehien bat lan hau gehien bat programatzailearen lana delako denez igual ez du lanik egiten, baina bueno zaitu no zituitzen, baina ezin dute ezer eskartu 4.000 euro, bueno, 5.000 euro dolar soldatetan vale, ondo, 19.000, ondo línea de comandos, bi arte 2D bi hilabete ematen dutenean bai, eskaso honetan denbora dugunez eta ondo eta ina izango denez emango dut gaurko eguna hau diseinatzen hola, gero emaitza hobeagoa izango da eta ja beharamunean azten garaia diseinuarekin. Porque hau ja, gaur bertan. Hala, listo. Eta hau, 10.000 diru eman digu adibidez, osea, primera. Handeko un artista bide. Vale. Ondo. Ebazkinak ja pasan, ja aurreko hilabetan baino gehiago. Baina, claro, soldata gehiago bat ordaindu behar dugu, beraz. Soldata bat gehiago, bantzeko azkenean. Vale, eguna da, diru parte bat, berriz ere, 20.000 edo, gorde. Olan, poltsiko potente bat dugu, ja, gaude sortzen poltsiko, desente bat biharamunerako, behar dugunerako, ez kreditoetatik ez botatzeko. Gaina, antaldea, pikaindoa, bari oso garrantzitsua da baita ere. Eta hilabete honetan bukatzen duten lan hau, gustatuko leitzaidake baia. Venga. Eta beste hori, lehenengo ataria bukatzen dut, ala, venga, besteek lan egin dezatela bigarren atarian. Claro que sí. GG well played.
ritmo horretan ez du bukatuko gaur bihar, 8an. Baina, bueno. Gutxienez poltsiko desentea landu egin dugu, orain arte. Eta uste dut hilabete hau pasatzen denean, lehenengo hilabeteak izango dela lanean, eta jakin ahal izango dugula hilabetetan zer nolako pronostikoa izan dugun. Está en bancarrota, hombre. Hilabete pasatu behar da. Badirudi. Azkenean 8.000, pizkat gutxiago, bueno. Justo zutelako bukatu, baina, vaya. Aquí no hay playa para... Podéis tener movida. Hace tiempo promovida por el ayuntamiento. Listo. Publicar. Fama irabazten goaz, Medio artista bide. Hori ondo dago, fama irabazten joatea. Pero al llegar a agosto, vaya, aquí no hay playa, tarararara. Bederatzi ondo. Horren ja, gaur ere ertotzen zego ja programatzaile berria, hori hona da. Ea zenbat ikasi duen. Ondo. Kasketak horiek ondo doazte, asko ikasten dute. Eta hori gustoko daukat. Momentuz programatzaile adibidez. Programatzaile adibidez oraintxe bertan ezin du ezer egin diseinatzaileen gauza bat dalako. Gehien bat. Hori holan ulertzen dut, baina. Vale, a ver, egun pasa. Zeran da, ondeko rataretzen. Suposatzen dut hori, pizka bat... Ez que men ni suposatzen dut lan egiteko era ezberdineko gongo direla, adibidez egitea programatzaile talde bat, diseinatzaile talde bat, eta lanak pasatzen joate batetik bestera. Hori izan daiteke, beste era bat izan daiteke igual, nik orentxoten egiten ari naizela, azten ari naizelako. Nik suposatzen dut efizienten izango dela bat, diseinatzaile talde bat, programatzaile talde bat, hau bat talde bat, honen beste talde bat, eta lana batetik bestera pasatzen joate, adibidez. Diseinatzaileek bukatu dute diseinuan, pasatzea programatzailei, eta diseinatzaileek beste lan batetan hasten dira, eta lan pitinka. Suposatzen dut hori izango dela ritmorik edo erarik oberena. Baina momentuz, 3 tipo bakarrik ditugu. Eta diru ezer gutxi. Eta bi ez dutela ezer egiten, eta ez dakit zergatik. Me gusta mucho Rabote. ¡Hala! Eta horrengoa zer, sexua lan tokian. Que si te molo, está guay, baina lan egin behar duzu, la hostia. Osea, ezin zara despistatu nigan.
Osea, badakit kriston guapo naizela, baina... jode. Me gusta mucho la bote. Osea, ni badakit kriston polita eta guapo naizela, baina... Jo, benet, osea... Claro, gertatu zaigu aurreko bestearekin bezala, kasu honetan baritxoin. Egingo duguna da, hau, kanzelatu, diro galduko dugu, baina bueno, batzutan nolan da hobeto, eta hartuko dugu hau, hartu bai, eta hau ziurazki kriston harin egingo dugula. Edo harien egitea espero dut. Hilabete hau pizka bat desastroso izango da. Igual hasta negatibo bukatzen dugu. Lehenengo hilabete negatiboa izango da. Bai, ezta. Baina gutxi gati, bueno, mantendu algara. Negatibo hori mantendu daiteke. Ez da oso garrantzitsua. Ez da oso negatibo. Ah, claro, udadala. Ah, bala, hostia. Justo, udetako porrak. Every single day of my life. I wanna love it. Eguzkia doa. Uda eta guko sartuta. Lana, programatu. Bi ordu eta erdi daramagu ia, Eta gotxartu. Arratxalde guztia da daunez, pues... Zeirak eta erdi dira eta jak gau ez da. Osea, hori da gauzarik, moedarik, raroena. Epa, promocionar, yep. Publicar. Vale. Azten gara ya. Bueno, momentu zudadanez. Hauetako beste bat. Niko simpletxoak direla. Uda gutxenez pasatu arte. Goza simpleak hartu behar ditugu. What not love. Eguna pasa. Tu madre non amor loco. Zenbat min egin duen Hearthstonea baietz. Baietz, zuek lasai. Nik loetzen zaituztet. Hearthstonea min asko egin duela, nire buruari gutxenez. Min asko egin dio, Hearthstonea. Bai, eta espaldiz dela joazten, baina bai, min asko egin dio. Ai, bien! Animo, zuk altuzula, gutxi falta zaizula, ibaitonetan bukatzeko lana. I wanna love you. Ritmo honetan ez du bukatuko hilabete honetan, eta horrek larritzen dago.
Vale. Bos mila eta piko, 6.000 eta piko horretzen du, oza, hilabete honetan 3.000 positibo, ez dago txarto. 3.000 positibo, ez dago bat ere txarto. Bai, ostia, bai bukatuko dugula hilabete honetan. Ahi bala, ostia. Agur, lauto... Niun. Publicar. 8.000 basita. Amarilla, gorera ditugu. Soberan dago diru kantitate hori. Hau. Harin egiteko. Lan nahiko harin egingo dugu lantxo hau. Betu ja... Ia erdia egingo du egun baten. Karraten niko txokortaz betu, 6 hilabetetan ama 2.000. 6 hilabetetako lantxa eta pasan hilabetetan ama 6.000. Ez dago bat ere txarto. Pero ja lankideak ere datozona, gurekin lan egitera. Me gusta mucho Rabote. Ay, qué guapo es. Ay, love is in the air. Everybody's looks around. Tren da programatzaile hori da. Diseinatzailea lehenengo aterrian egiten du lan eta programatzailea bigarrenean. Interesgarria da hori jakitea. Horregatik asko zer interesgarria izango da pizkate aurrerago egitea dana taldetan, hau da, egitea diseinatzaile talde bat, egitea programatzaile talde bat. Eta ela horretara lortuko dugu aurrerakuntza edo hobekuntza gehiago, porque adibidez programatzaile, osea, diseinatzaile talde dagoenean programatzaile talde dagoenean programatzen diseinatzaile daude diseinatzen, eta lan bat bugetzen dutenean bestea botal diote. Hori zurazko izango da exitoaren klabe bat. Every single day of my life. Bai, burua jaten zait, badakit. Naiko ondo badakit hori gainera. Epa. Publicar. Hartuko dugu. Zaiatuko gara honekin. Eta hau lortzen badugu, pentsatuko dut beste pertsona bat kontratatzean. Kontratatzeari buruz pentsatzen hasiko naiz. Balitekelako interesgarri izatea. Gauza da, hau gauz esango da, hau bukatzea. Ziurazki, diseinatzaile berri bat ziurazki. Ez nago oso ziur. Pentsatu barra daukat zer. Zer etor daiteken ondo gure enpresarako. Artista bat, igual. Entonces horre esan daiteke dekogun emakumea diseinatzailea da, bideko diseinatzailea, bideko artista bat laguntzeko diseinatzaileari ideia ona izan daiteke.
Ba, 1500 gatik edo, adibidez. Genial, bitu, hau deko genial. Hau hartuko dugu. Eta ikasketetara bidaliko dugu. Automatikoki holan hasteko. Dala, hau, jarriko diogu cambiar roles autorrol, artista, educar, artista, bidekoa, educar. Eta holan, ja, datorren hilatera arte egongo da artistiko ikasten. Ikasketa artistikoak egiten. Hemen jarriko dugu ja bere tokitxoa. Eta ikasketak artistikoak hasiko da egiten, penden makumetxo hori. Eta ja, horrekin lau gara. Eta horrendik ez dugu ez lehenengo urtea bukatu. Gainera, poltsikoan diru kantitate egokia dugu gortze, eta hori posten dago, bihar amunerako, nolabaiteko defentsa bat dugu. Vale. Bost egun. Bueno, ondo da, nire ustez ez doa txarto. Gainera... Onde gongo litzateke nun jakin, nun... Ezin dugulako ikusi, bai, hau da gure lana ezin dugu ikusi nun zenbate baten digun, edo zelan doan, bueno, zelan doan bai, zenbate baten digun, besteak beste. Bi egunetan ez dut uste bukatuko dutenik, baina, bueno. Zeran da, egun da, ostia, galdu egin da, pizkatxo bat, Epa, desarrollar. Nik despezatzen bat nahi, sare gutxiago bukatuko dute. Egin arteko lan hori pizka bat bera egin du, baina, bueno. Eta nahi zergatik ez du ezer egiten. Tío, zure lana da, neneska. No me jodas. Osa, 3 egun ditugula hori bukatzeko eta zuk potrak ikutzen. En fin. Sorte nahiko ondo dala dana, biegu falta direla, eta nahiko bidona dara mala. Porque, vamos, astea kanporatuta egongo ditzateken neskatoa. Zenbat utzi dugu soldatetan? 8.000 eta 2.000, 10.000 ordaintzen dugu orain, bale. Jakitea oso garrantzitsua da. Porque manteniendo da makumetxo hau. Eta honen erruz ez du bukatuko denbona. Porque me cago en tal. O sea... Ez du bukatzen. Akojonantea da programatzaia potoak jartzen zaizkiolako ez laguntzea eta horregatik berandu bukatzea eta diru gutxiago irabaztea. Benetan akojonantea eta are gehiago prestigioa egotzen digunean. Ez du bukatzen denboran, ez du bukatzen. Programatzaileari potoak zaizkiolako jartzen, baina bueno.
itxoin, igual artista lana bada ustut ulertzen ari naizela jokoa eta exitoaren klabea. Osea, daude diseinatzaileak, daude programatzaileak, artistak eta... Es que ya está aquí, está zenbat de jende talde dagoen, tío. Promocional, ea bukatzen dugun, vale, publicar. Osea, daude artista programatzaileak eta diseinatzaileak. Diseinatzaileak hasierako partean hartzen dute parte. Eta gero sartzen dira programatzaileak edo artistak. Lanaren arabera, eskakizunen arabera. Eta hori eren esaten dizu. Eskaso honetan artistak dira uneko meretzian. Artista ez dugunez, momentuz, ez du lan egiten. Hau adibidez, hau uneko unean programatzailea dalako. Eta horrendik begun ditugunez, hau, eta hurrengokoa beste heldu baino lehen. Eta diru ere basi behar dugulako, hilabete honetan aurrera ondo joateko. Hola negingo dugu. Garbetxaiak nahiko txarto garbitu dago, Opa. Despistatu naizela. Bueno, gutxenez emaitza egokiago bat aterako da. Haitu, etorri zaigu berria. Artista. Paristik datorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat naiz ni. Ondo jotzen dut. Teorian, nahiko ondorke, bai, hobekuntza desenteak egin ditu. Supusatzen dut artistek ere diseinuan laguntzen dutela. Supusatzen dut. Azken finean, diseinuan artea edo artearen egoera hori laguntzen... Bueno, eske... Programazioan be laguntzen dau, baina... Publicar. Vale, ondo. Artista 0%. Zeratu algara, Baina ez dakit. Legoten mostratu programatzeia dekot, hori bai. Disein... Ejemplago bak. Abia hau. Onartu. Zaituko nahi zonekin. A ver. Beste ideia bat izan daiteke gela, beste gela bat berri bat egitea, edo beste pare bat, eta ja pentsatzen hastea pentsatuta daukadan sistema horretan. Ez, jartzea diseinadoreak alde batetan, artistak beste batetan, eta bestak beste batetan. Baina hori behar bada, arrostutakoan diru guztia ateratzea eskatuko dit, eta inbertsio potentea egitea. Zenbat gastu. Seguretan 5.000 eta estean, osea azkenean 6.000 positu, 6.000 da txirun, bale, pizkato beto, horreko baina pizkato beto. Hori hona da.
Claro, diseinatzailea lan egiten dauden bitartean bestek ez dute lan egiten. Beste ideia eta zen daiteke, bortxea merke bat eta pizkat dena erakustea eta izatea taldeak denetarik. Orduan denak polivalenteak dira eta denak polivalenteak izaterakoan, lau bost pertsonetako taldeetan denak polivalenteak badira, denak edozein lan egin dezakete, eta denak edozein lan egin dezaketen ez denak haien artean lagundu aldira. Orduan, edamen alditu lau bost lan bat berean, talde ezberdinetan. Beste ideia bat izan daiteke, baina hori suposatzen du ikasketetan diru nahikotxo ustea. Me siento aislado, pero estás al lado del resto. Pesado, gainera. Gainera zer gutxi lan egiten duzu, batzuk, osea... Nire pertsonaia lan gehien egiten duena da, hori argi daukat. Ordude hiru lanean orain, claro, artista eta artista pizkatxo bat dela, eta gero programatzailea eta nire pertsonaia. Vale, ondo. Eta hori nabaritzen da, asko. Normala, normala. Hiru egun falta zaizkigu. Ondo doa, nik uste erritmo hona dara magula. Momentuz. Baina, bueno. Ea zelan bukatzen den aventura hau. Ziren 20.000 zoan hori txartu maten zigutena, edo 12.000 ez dut goratzen. Ez da egiten zait, hori bai prestigioa gora egiten digu eta hori ona da. Guretzako ona da. Oia, hoi hasi da kejaka. Montuz onartuko dut. Bi egun falta dira, Bi egun. Ondo doa, neko 98an. Hau izango da, hilabeteko lana, osea... Tarrekin ez dugu ordainduko soldatak, baina, bueno... Orduan, horrek esaten nau, hasieran eta oraintxe bertan, hobeago dela lan txikitxoak, arinago egiteko, eta gero ja joatea jendea lan taldeak banatzen zoazen erritmoan, lan ja pizkat espezializatu bagoak egitea. Azken egunan, ondo, azken egunan entregatuko dugu, primeran. Bai. Hamaika mila. Bilabet honetarako. Vale, J fuego. J fuego maia zenbat kostatzen zaien. Ai bala, hostia. Apai, kabroi alakoa, dipi bat diru igotzea eskatzen dabil hilabete honetan, Eta hori ez dut gustoko. Igual kanporatzen dut. Ez dakit, Edo soldata jaisteak, ikusiko dut. Nahiko harin lontzen dut prestigio igotzea, baina, bueno...
Bueno, ilumina positibo, ez dago txarto, horrekoan baino, ilumina gutxeago, baina, bueno. Ondo da, gutxenez positibo goaz. Igual, pentsatzen dago, joan algarela, hemen biko pasillo bat eginda, ate bat, eta alde honetan adibidez, erdiarekin, lau eta bi, lau post, bale, hau mengela bat, eta hemen beste gela bat. Ate bat, ate bi. Leio bat, leio bi. Eta landa ere bada espada. Argiak, eta argiak. Orduan adibidez hemen mai bat, mai bi, mai hiru, mai lau. Mai bat, mai bi, mai hiru, mai lau. Orduan, hemen ideia da, oraintxe bertan. Lehenik eta lan hori bukatuko dugu, bale? Eta ideia da gero, kontratatzea bat batean lau diseinatzaile eta lau diseinatzaile eta lau programatzaile adibidez, esatearren. Edo horrelako zeo zer. Bizkat merke. Hemen igual komun txikitxo bat egin barko genuke. Ez dakit ikusiko dut. Lehenik eta lan hori bukatuko dugu. Lau mila, hostia. Mantenimiento, claro, hemen gastatu dudan diru guztia. Hostia. Claro, egia da. Hemen kristun dirutxa gastatu dut oraintxe bertan. Izilik egon. Eta hau, bueno, aurrera joan ala, sistema aurrera joan ala, gelago utziko dugu pixkat, entretenimendu gela antzeko batetan. Gero, gela bakutsak sistema, osea, erabilera konkretu aterako zehaztu aldugu, adibidez, gela hau, diseinatzaileentzako, gela hau, programatzaileentzako. Eta aurrela, hori egingo dugu egia esan da. Epa, egun pasa. Gero egun falta zaie, lana bukatzeko. Nik bitartean joango naiz taldeak sortzen. Sinatzaileak, añadir, tomatzaileak, añadir. Gehitu. Vale. Eta geletan, adibidez, ninguno cualquiera. Beitu materialak, beitu, hemen vale, beitu, gozo berri bat, selecciona toda la habitación, cambiar equipo, modificar esta, seleccionar empleados en la habitación, no. Limitar uso de la habitación. Cualquiera líderes. A ver, hemen
programatzaileak. Eta hemen diseinatzaileak. Epa. Teorian limitatuta dago, baina bueno. Ja eta nahiko txarra izango da. Hemen bai, diseñadores, pero hemen ez dit... programadores. Ez daki zergatia. Bueno, berdin dago. Joder. Vale, publicar. Vale, orain hartuko du diru guzti hau. Kletirar. Eta hasiko gara hemen gureak egiten. Eserlekuak. Jartzen alde guztietatik eta nagailuak. Tableta grafikoak. Kuadrotxo bat. Kuadratxo bat. Eskoat polita osteko gela. Eta jarriko dugu hemendik uraren vending machine bat, hemen, eta hauetako movida bat. Hor, bizkat elegante egiteko. Eta gero hemen, gogo dira programadoreak. Jarriko diogu baita apalategitxo bat. Eta kalkulagaia jarriko diogu. Hor, en plan, super mega guai. Eta landaretxo bat baita ere. Vale. Hau, listo. Aldanetatik listo, listo. Orduan, hau ez dakit zergatik, hau bai, diseinadet... Vale. Orain dekogun jendea. Itxoin. Diseñador, hau kores, hau cambiar equipo, diseñadorea bada, diseñatzaietara. Epa. Equipo, diseñador, ok. Hau programadorea, cambiar equipo, programatzaileak. Ok, eta artista hau kanpora. Vale, orain, dekogu artista bat eta dekogu programatzailea bat. Behar ditugu hiru diseñadore ia pizkat ikasita daudenak. Bitu, hau, genial. Contratatuta. Mira de nuevo. Bitu, genial, beste bat. Pizkat torpea da, baina, bueno. Erakutsiko diogu. Mirar de nuevo. Mira de nuevo. Bien, bien, normal. Cago en tal. Ez dira gertuko
genialeko bat bera ez, eitu hemen. Kontratar. Vale, orain deko talde horretan. Handa berrogeta iru. Bueno. Dago bat, principalki. Bueno, guztiek orokorrean ez dakite asko. Cambiar rol. Autorol. Vale, hau da, lehenik eta behin edukatuko dugu. Vale. Eta orain programatzaileak. Bitumendeko bat. Programazioan gainera nahikotxo dakiena. Kontratatuko dugu, mirar de nuevo, bat. Vale, ondo. Bi. Eta hiru. Autorol eta autorol. Vale, orain bi talde ditugu. Bat programatzaileena eta beste bat diseinatzailena, vale? Bakoitza bere tokian lan egingo duena. Eguna pasa egingo dugu. Bihar amunera arte. Eta ea, froga, hau ondo ateratzen zaigun. Porque ondo ateratzen bada, soldata asko bai, baina... Espero ondo ateratzea. Vale. Lan berria. Principios... Adibidez, artista 0. Adibidez, hau frogatu dut hartzen. Aceptar, lehenik eta behin diseinatzaileentzako. Bueno, hauentzako be. Ea zehan duan, ideia hau, lan ideia hau. Toian ondo joan beharko litzateke, baina... Oso... Ea programatzaileak zozera egiten duten. Diseinuan be. Ez dute zer egiten diseinuan, a ber. Ez dute zer egiten diseinuan. Ez que oso txarrak dira diseinatzaileak. A ber, egon. Cancelar. Si, zer suabeago hartuko diegu. Azteko. Hau adibidez. Edo hau, peskadero ematen digula. Aceptar. Ok. Bale, hau asko zero beto. Pizkiko pizkaneka joan behar gara haien nivela igotzen. Diru asko ordainduko dugu hilabete honetan, Baina espero dut ideia ondo ateratzea. Espero, porque bestela berriz astea zerotik ez dakit nola demontre egin sistema perfektu bat. Edo kriston soldatak ordaintzen ditut ritmo oso ona izateko.
Badirudi ez dit monera doaztela. Hola, listo. Ahí te quedas maja. 20.000 ordaindu, 20.000. 20.000, 23.000. O sea, bueno, 20.000 soldatetan, 20.000, chaval. Ez da soramen bat, 20.000 soldatetan. Ez da batero soramen bat. Bi egunetan iaia lehenengo atalau bukatu dute. Ez da soramen bat 20.000, ez pentsa. Vale, gelditu, desarrollado. También asignar, diseñar afuera, hago fuera. Ok. Eta beste bat, adibidez hau, aceptar diseñatzaile eta programatzaile. Osea, diseñatzaile eta nagusia. Oraingo de programatzaileak ekin no da nabasto. Eta orain ja gaude a tope lanean, a tope. Claro, orain movida da, programatzaileak bukatu arte ezin dutela diseinatzaileak lana pasatu, hombre. Lan hobeagoa geratuko zaie, simpleagoa, eta gero programatzaileak hobeto egingo dute eta arinago, baina... Ok, asignar mendikanduko digu Korea, ja bukatu dutelako. Ego lan pizkat laguntzen dien. Baina txertan diseinatzea daude perfekzionatzen. Eta programatzaileak hori bukatu behar dute eta bugak zuzendu, porque si no... fastidiatuta gaude. Baina hori izan daiteke lan sistema oso ona, Eta badirudi ondo funtzionatzen duela. Ego lau personekin gutxi da. Baina gero eta gehiago sartu. Bigun. Justo biliko gara, Justo. Eta bost eta zei, bueno, ondo da, erritmo onera doa gauza. Erritmo onera doa gauza. Iaia bukatuta dute, programatzaileek. Promote. Bukatzeko. Bueno, bukatzeko urrengokoa, ez hau. Oso justo biliko dira. Publikatu. Assignate. Ok. Artistak ezin ditugu erabili. Ez ditugulako orainik artistak. Ez hau. Korak enduko du jogu.
Epa. Zatu nahi zela. Bale, ondo. Ondo, diseinatzailek lan bikaina egin dute. Beraz, hemen hau kendu dezaket. Hemen asignatu Korea. Nik uste, Bueno, ondo doa gauza, ondo doa. Ez dute, hilabete honetan bukatuko, baina badirudi joango garera pizkat errekuperatzen galdu dugun dirua. A ber. Zer ateratzen den koska. Ideia hau, baia. Minus 15.000, pizkat lagin erritmo hobeagoa behar dute, Igual programatzailek gehiago kontratatu behar ditu talde bakoitzeko edo 6 edo talako zeo zer. Diseinatzailek bai, 6 edo kontratatu beharko ditut. Ateratzeko lanak. Hau ideia ona da, eta baina igual... Publikatu, eta oraintxe bertan adibidez, programatzailak ez dute lanik. Daude, viviendo de la sopa boba, oraintxe bertan. Ideia hau ez da zoramen bat, Ez da zoramen bat. Posiblea da, baina jende gehiagorekin. Sortzi, largo eta 10. Ui, ia. Ez da bat ere zoramen bat, Bitxia. Desarrollatu, asignatu, hau fuera, biak, ok, eta orain beste lan berri bat. Pero baina joan behar gara lan hauen bila. Adibidez hau. Eta Korea. Programatzaileak txarto pasatuko dute lan horrekin. Neiko txarto. Igual ez, Igual ez. Neiko ondo da horrela. Ilurdu eta piku daramagu ja, 7 eta 4 den. Behar bada, efizientze pizkat onditzeko. Ordu bete gehiago lan, hasiko dira egiten. Egun bakoitzeko, eta igual hori salbatu egiten gaitu. Horrek, hobeto esan da, salbatu egiten gaitu. Bakin nekatuko dira, baina, dekote gauza deskantzatzeko, eta bar. Programatzaileak laguntza behar dute urgente.
Eta beste ordu bete gehiago. 12 orduko lana, ojita, odela esplotazio... Osea, jende esplotatzea dau. 12 orduko lana, txabal. Jende esplotatzen nabil. Ez dute amaituko, programatzailek ez dute amaituko lan hau. Baina, bueno. Ja eta ziur aski ja positibo izango da, ziur aski. Ez dut igual ez, baina... Baina argi eta garbi jende gehiago kontratatu behar dut. Egun bat atzerapen. Kauen tal. Bi egun atzeratuko dira, txabal. Ostia, 2027. Buah, txabal. Ideia ona da, oso ona. Txena hendi diroa dekogula, eta... Gero ja kreditotan sartuko gara, eta hori ja... Betuko ditugu beste bi programatzaile eta beste bi diseinatzaile. Epa, ez... Hemen. Programadores... ¿Cómo está la búsqueda? Asombroso. Vale. Ez da zertako egiten duen baina, vale, programatzailea, vale. Eta... Beste diseinatzaile. Genial. Diseinatzaileak. Bien. Hau. Eta hau. Vale. Ea zanen aterretzen den. Azkenengo saiakera hau. Bertik aurrera 6 eta 6 izango ditugu. Hirueguneko dileia kriston putada da. Kriston putada. Eta urrengorako eske kriston dileia da namagu alde guztietatik. Publikatu, asignatu. Ok, lan berria. Eskalatzi miarekin ez dugu ezer egiten, tio.
Vale, ea zelan hau. Buah. Ez dut hor. Klikatzea. Hain probatzea, kriston, erritmo da mate hor. Alalalala. Eta korearen sartuko dugu orain. Pikutaragoaz, trolololororo, saiak ere egin du, trolololololo. Buah, diseinatzaileak horretan daude jodidutak, Ematen duena baina asko zer komplikatuagoa da joko hau, Ematen duena baina asko zer komplikatuagoa. Eta hori bi atzerapenak aterako da hemendik. Eta aurrengo eta bekoa be. Kanzelatuko dugu. Atzerapen gutxirekin, baina atzerapenarekin. Ez dut uste programatxak ezer gutxi egin dezaketen. Ez da. Programatxe... baitu baten bat baita gola zer egiten. Ondo, laguntzen dio, egia esan da. Zer egiteko ez duten bitartean hobeto laguntzea. Pikutara joango gara, baina guzango bat igual ikasi dugu horrengo partietako. Lantaldeak horrela prestatxe igual ideia nahiko ona izan daitekela. Vale, desarrollar. Diseinatzaileak fuera hemendik oraintxe bertan. Eta orain hartuko dugu hauetako beste bat. Korea hemendik entuko dugu eta asignatu ona lagunde esala. Ea goikoa lortzen duen hilabet honetan ateratzea. Bekoa ez delako aterako, baina goikoa gutxienez. Zain hemen, lagunde esatela promatxiak bat baita ere. Hainea pizkat gehiago, bueno. Eta hoi jabeto neten ez da atarako, baina, bueno, gutxenez, badirudi, gora doala.
Badirudi ritmo honean goazela oraintxe bertan. 6:17. Dio, ze gutxi batik. Vale. Venga, soldata jetxita. 30.000 negatibo. Buah, chaval. Vale. Desarrollar. Asignar. Diseinatzailea fuera. Korea principios B. Eta hartuko dugu beste simple bat. Adibidez, hau. Eta Korea bez hartuko dugu. Hor jota fuego. Venga, ondo. Dirudi pizkanaka erritmo hartzen dutela baitare jendea. Programatxeiak jaia bukatu dute. Egun batetan hori primeran dau. Diseinatzailak erdizka doazte. Ondo. Erritmo hori da nik hartu behar dudana. Holan, laiz eta lan txikiak izan, 3 edo 4 egiten badute egunero, osea, hilabetero, barkatu. Venga, asigna lagundu hemen bitartean. Hortxe, primeran, desarrollo, asignar, core eta hau, fuera. Hau da erritmo, orain gaudu hartzen erritmoa. Hau adibidez, berdin du. Berrogota 2000 heldu arte distantzia dago, baina orain badirudi erritmo hartzen hasi direla. Hosti, egon. Erratu naiz, joño. Bale, horaude galdutako denbora rekuperatzen. Asko figatu behar naiz lan taldetan, hori bai. Bestela goratatuko zait. Bestela gaur bukatuta zegoen. Vale, primera. Publikatu, asignatu, programatzaileak, ok. Bueno, ez doa txartu, erritmoa badirudi batzen dugula, eta ja, erritmoa bain hartuta. Hau kostatuko zei ikusten dudanez. Bueno, diru kantitate zerebre ematen badigu be, ez dago txartu. Bale, biharrarako, 6. egunean bukatuta. Espero dut azte honetan bukatzen duten.
Sortzi eta meretzi eta egon. Desarrollo, asignar. Hau eta hau, fuera. Ok. Eta orain, berri bat, nun. Puf. Puf. Esto aquí, señor. Le que dice quality magnífico. Mediocre. Au. Mediocre baina eski mediocre hori da pillo bat. Boitu programatzailea ese ritmo ona daramaten, tío. Daka programatzailea eta de bikain bat. Eta que esatzen dena soldata bera, así que ondo lan egiteko gogoak izan behar dute estela. Aste hilabete oso zuna da, lan asko egin dugu. Polikar ezin dugu denbora galdu. 31.000, ondo doa. Ondo doa, ez gaude ia di... Erritmo hau oso ondo doa. Ez dugu diru asko galduko hilabete honetan jada. Kredito txikiago batekin, beste behotxo bat eta diseinatzaile pare bat gehiago hartuta behar bada no, hay bide badau. Vale. Hortxe. Bilatuko ditugu. Diseinatzaile. Eta total kreditoan sartuta, joder, ez dira gertuko nahi ditudanak, tío. Me estás diciendo en serio, o sea, ez daudela nahi ditudanak. ¿Qué me cuentas, tío? Beitu, hau, fuera, kontratatuta. Kontratatuta. Henden kontratzen nahi zela. Autorol. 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 Horregatik batzuk launtzen zuten beste batzuk. Autorol, vale. Hostia. Irumilla sortzireon. Irumilla irureo. Ya sé que estoy rumbo a la bancarrota. Bueno, ya tengo tan cero porque ahorita préstamos.
A ber. Diseinatzaileek zeilan egiten duten, hilabete honetan. Osea, diseinatzaileek ez badute lan aurrera ateratzen, apaga y vámonos. Badakit lan gogorra dela dodena egiten, baina... Eta ordu gehiagik daudela sartzen eta bar, pero eske... No ez dute zer egiten. Hau hemen akabo da. Izan daiteke sistema on bat pentsatuta igual baten bat jarrita en cualquier rol. Ez dakit. Bueno, dakiako sakarra da hemen ikutsiko dugula. Espero dut guztoko izan duzuela, aurkezten luze bat izan da, 3 ordu eta erdi, 3 ordu 40 hobeto izan da. Espero guztoko izan duzuela, guztoko izan duzu epagio, besterik gabe, zaindu, eta horrengo arte lagunok. Agur!